Nafarroak 507 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, gehienak Iruñerrian eta inguruetako herri eta auzoetan erregistratutako positiboak dira. Osasun departamentuak txertaketa 18-29 urtekoen taldera irekiko du pixkanaka eta baeketa espezifikoak aktibatuko ditu gazteen arteko kutsatzeak medio intzidentzia handitzagatik. Azkoien eta Faltzesko biztanlek Nafarroko bidearen bidez hornitutako itoizko kalitatezko ura kontsumituko dute gaurtik aintzinera. Nafarroko gobernuaren gastua 4.587.000 eurokoa izan zen 2020an, haren 60% gastu sozialera bideratuta izan zelarik. Langabezia 2.284 pertsonatan jaitsi da ekainean Nafarroan eta 2020ko martxoko zifretan kokatu da. Espetxean dauden patologia psikiatrikoak hobeto artatzeko lanean ari da Nafarroa berrerortzea murrizteko. Bete dira Iruñeko udaleko haur eskolen sareak ikasturterako eskainitako lekuak eta 536 adingabe lehenengo aldiz matrikulatu dira. Ciudadela San Ferminei buruzko erakusketa areto handia bilakatuko da udal bildumako lanekin berariaz sortutako obra eta kartelekin eta proiekzioekin. Botila ederra artea, gizarteratzea eta hondakinen prebentzioa batzen dituen instalazio artistikoa. DNA programak zuk dantzaren jerma egoitza hartuko du hil honetan zizur nagusian. Koronavirusak gorakada nabarmena eman du Nafarroan. Azken ordutan eta atzo igandea 507 kasu berri atzeman ziren. Foru gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Kopuroak aise gainditzen ditu duela 7 eta 14 egunetakoak haietan 29 eta 21 kasu izan baitziren. Kasuetako gehienak Iruña eta Tuterako baeketatan atzeman dira. Kutsatze gehien gertatzen diren zonaldeko Iruñako bigarren zabalgunea 39, Barainain 37, Zizur Nagusian 33, Arrotxapean 32 eta Mendiloren 26 kasu atzeman dira. Ostegunean nabaritu zen kasuen gorakada azken asteetako beheranzko joera apurtu zala, asteazkeneko 78 kasuetatik 113 pasatu baitzen egun bakarrean. Nafarroan larun batean jakinarazi ziren 355 positiboen 88 15 eta 29 urte artekoak ziren. Hoietako asko saloutik itzulitako baeketa berexietan parte hartzen ari diren pertsona dira. Osasun sailak gaztei baeketa egiteko deia egin die berriz ere eta isolamendu babes eta prebentzio neurriak mantentzeko eskatu die. Kutsatzeak eta indiar anduiaren presentziak gora egin dutelako. Kutsatze berrien 60% dira dagoeneko, naiz eta ospitaleko egoerak egonkor jarraitzen duen. Osasun departamentuak jada abian jarri du koronavirusaren aurkako txertoa hartzeko hitzordua 18 eta 29 urtekoen artean pixkanaka eta hasierako plangintzaren aurretik hilaren amaiera aldera txertatzea aurreikusten baitzen. Modu horretan gazten kolektiboen immunizazioa bizkortu nahi da, kutsatzeak nabarmen igotzen ari dira eta. Horrez gain, baeketa espezifikoak jarri dira abian, aisiarekin loturiko zonetan izan eta itzuli diren taldentzat esate baterako, Salou Tarragona izan direnentzat. Azkoien eta Faltzesko biztanlekan gaurtik aintzinera itoizko urtegitik datorren ura kontsumitzen dute beren etxeetan. Nafarroko ubidearen eta Mairagako uren mankomunitatearen bidez hornitua. Halaber, Laister ur hori gizakiek eta industriek kontsumitzeko egokia dena, beste 7 udalerritara ere iritsiko da, lanola Melida, Kaparroso, Arrada, Zarrakaztelu, Figarol, Murillo, El Fruto eta Santa Kara, eta ondorengo, fase batean Marzilla, Alesbes, Funes, Milagro eta Kadreita udalerriek ere erabili izango dute.
Nafarroko gobernuak onartu egin du 2020ko kontu orokorrei buruzko foru legearen proiektua. Ekitaldi horretan gastua 4.587 milioi eurokoa izan zen eta aurrekontu bateratua 185 bat gauzatu zen. Gastu sozialaren guztizko 160 ingurukoa izan da. Nafarroko 2020ko ekitaldiaren kontu orokorrei buruzko legearen proiektua onartu da eta honek aurrekontuaren gauzapena 185 batekoa izan dela adierazten du. A la educación o a la cultura ha supuesto casi el 60% del gasto total. El paro desciende en junio en 2.294 personas y la afiliación a la Seguridad Social crece en 864. Enplegu zerbitzu publikoetako bulegoetan erregistratutako langabeen kopurua 2.294 pertsonatan jaitsi da ekainean. Nafarroan, aurreko hilabetearekin alderatuta 5,85ko beherakada pairatu du, beraz. Foru erkidegoan 36.266 langabe daude guztira. Lan eta Gizarte Ekonomi Ministerioak argitaratutako datuen arabera. Azken 12 hilabetetan 4.198 langabe gutxiago erregistratu dira 10,17%. Langabeziaren beherakada sektore guztietan eman da ekainean. Jaitsiera nabarmenena zerbitzuetan izan da 1.713 langabe gutxiagoarekin. Guztira kolektibo horretan 23.884 langabe daude. Sexuen arabera, Nafarroan 14.571 gizon daude langabezian eta 21.705 emakume. 25 urtetik beherakoen artean 1.934 gizon eta 1.855 emakume langabe daude. Adin horretatik gorakoen artean berriz 12.627 gizon eta 19.850 emakume lanik gabe daude. Industrian 201 langabe gutxigo daude, eraikuntzan 121 gutxigo eta nekazaritzan 20 gutxiago. Aurretik langabe zirenen taldeak ere behera egin du 239 pertsonatan. Horrela, industrian 4.690 langabe daude, 1.603 eraikuntzan, 2.086 nekazaritzan, eta aurretik lanik gabekoen taldea 3.993 dira. Atzerritarren artean 540 langabe gutxigo daude aurreko hilabetearekin alderatuta, 6,82 eta 474 gutxigo azken 12 hilabetetan, 5,58. Talde horretako langabeak 8.000 dira guztira. Ekainean 33.185 kontratu egin ziren Nafarroan aurreko hilean baino 4.036 gehiago eta duela urtebete baino 13.313 gehiago. Kontratu guztietatik 1.781 mugagabeak izan ziren eta 31.414 aldi baterakoak. Media suman 292.783. Espainiako espetxe sistemak gaur egun duen arazo handienetako bat buru gaixotasuna duten eta askatasunaz gabetzeko zigorrak eta segurtasun neurriak betetzen dituzten pertsonen kopuru handia da. Espetxetako osasun eskumenak bere gain hartu berri dituen esparruan, zigor betearazpeneko eta justizia lehenaretzaileeko Nafarroko zerbitzuaren helburuetako bat eragile juridiko eta sanitarioen arteko harremana koordinatzea izan da. Patologia psikiatrikoak zaintzeak gaixotasunaren ondorioz delituak egin dituzten pertsonen berrerortzea murrizten lagundu dezan. Justizia zuzendaritza nagusiak adituekin arlo horretan eragiteko lan saio bat egin du espetxe osasuna onartu berri baita. Hablar sobre la campaña de matriculación de las escuelas infantiles municipales de Pamplona. Abuztuaren 16an hasiko da ikasturtea udaleko haurreskoletan. Behin-behineko matrikula datuen arabera egonaldi osoko 756 leku eta egonaldi erdiko 117 ia osorik bete dira.
Izan ere, familien eskaera garrantzitsua izan da, 1187 eskaera 2020-2021 ikasturtean, aurrekoan aldiz 605 izan ziren. Ikasturte honetan 526 haur sartu dira ikasle berri gisa sarean eta beste 569 itxaron zerrendan geratu dira. Behin-behineko datuak jendaurrean aurkeztu ditu Fernando Sesma Iruñako udaleko hezkuntza herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak eta azaldu duenez, eskaeren igoera sarearen zentro guztietan eta udalak eskainitako hizkuntza modalitate guztietan ikusi da. Bi faktore nabarmen aldatu dira ikasturte honetan, alde batetik doakotasuna 0-3 urteko ziklo osoan eskolatzen duten familientzat. Bestaldetik hizkuntza eskaintzaren berregituraketaren aldeko apustua hizkuntzen eredu mistorantz evoluzionatzen joatea xede hartuta ingelesezko jarduerak handituz, ala gaztelania ingelesezko jarduerekin, nola euskara ingelesezko jarduerekin lehen aldiz ikasturte honetan. Hello Bustintxurin eta Printziaren Arresi, Milagrosan bi haur eskoletan hizkuntza eredu horretan itxarote zerrenda dago. Hizkuntza ereduei dagokionez itxaron zerrenda handienak gaztelaniazko eta gaztelania ingelesezko jarduerekin eskaeratan daude. Izan ere, haur eskolen sartu ezinik geratu diren 569 haurretatik 513 eredu horietakoak dira, hots, itxaron zerrendaren 80%. Bestalde euskara edo euskera ingelesezko jarduerekin hizkuntza eredua duten haur eskoletako itxaron zerrendan 56 eskaera daude guztira. Iruñeko udaleko haur eskolen erakunde autonomoak kudeatzen duen haur eskolen sareak 11 zentro ditu, baina datorren ikasturtean horietako bat ez da martxan jarriko, izan ere, mendebaldean zentroa osorik birmoldatzeko lanak eginen dira eta beraz ikasleak udaleko beste haur eskoletara lekuz aldatuko dira behin-behinean. Iruñeko haur eskoletan doan eskolatzeak lekuen kostoren 100% estaliko du eta sareak dituen 873 lekuei eraginen die. Irakaskuntza doan da, elikadura ordea ez. Haurrak egonaldi osoko 756 lekueren betean matrikulatu dituzten familiek jantoki zerbitzua ordaindu beharko dute. Errenta, maila eta famili motaren arabera ordainduko dute 52 eta 85 euro bitarte hilean, familia arruntek eta 25 eta 84 euro bitartean hilean, famili guraso bakarrek. Udalaren sare publikoan dauden familiendako kostu bakarra jantokia izanen denez, Goiz Eder Gelo Azpilagaina eta Jose Mari Uarte haur eskoletan eskainitako egonaldi erdiko 117 lekuetakoek ez dute ezer ordaindu beharko. Bertzaldetik Iruñan erroldatuta ez dauden familia eskatzaileetatik 56 Iruñan lan egiten dute, hirian bizi ez diren arren. Porzentaje hori iazko baino 2 puntu txikiagoa da eta aldi berean ura 8 puntu txikiago izan zen 2019-2020 ikasturtearekin alderatuta. Haurren ordutegia aurtengo ikasturtean egonaldi motaren arabera honakoa izanen da. Egonaldi osoan, goizeko 7:30 arrasleko 4:30, ordu horien barruan haurra zentroan gehienez 7 orduz egoten halko da. Eta egonaldi erdian 8:00 ordu batetara gehienez 4 orduz. Ziudadela udan San Ferminei buruzko erakusketa gune handia bilakatuko da. 4 erakusketarekin zeinetan ikusgai egonen baitira Iruñeko udalaren arte garaikidearen bildumako 27 egileren obrak. Tokiko 57 artistek apropos sortutako 27 obra. Nafarroko hainbat diseinatzailek ospatu ezin diren festa batzuetarako pentsatutako 44 kartel eta 3 ikus-entzunezko proiekzio. Horrez gain, uztailaren 6tik 14 bitarte arma aretoko beheko solairuan, erraldoi eta buru handien konparsako irudiak egonen dira. Horrela uztailaren 2tik irailaren 12 bitarte mistoen eraikinean imaginatutako San Ferminak egonen da ikusgai bolborategian. 2020-2021 dantzatu ez genuen urteak ospaktu ezin izan zen festa baterako kartelak. Labean, begiradak, irudipenak, zirrarak erakusketa eta amaitzeko arma aretoko lehen solairuan
Egurra tristurari pareri gabeko festa baten oroigarriak izanen dugu ikusgai. Zuhurtziaz eta osasun erantzunkizunak festak bertan bera uztea eragiten dute urte baterako proposamena da Iruñeko udalak antolatutako Biba Iruña bizirik programaren barruan dago eta 40 izaera kultur jardueratik gora eskaintzen ditu udako egun guztietarako proposamenekin. Erakusketak bizitatzeko ordutegia honako hau da asteartetik larun batera, 11 aterritatik ordu bat aterritara eta arratsaldez 6 terditik 8 territara. Eta igandetan eta jaiegunetan 11 aterritatik ordu bat aterritara alaber aretoak uztailaren 12an astelenarekin irekiko dira. Erakusketen aurkezpenean parte hartu dute Maria García Barberena kultura eta berdintasun zinegotzi ordezkaria, Pedro Saraberri imaginatutako Sanferminak erakusketaren koordinatzaile eta Nafar Ateneoko lehendakariak, Luis Garbaio 2020-2021 dantzatu ez genuen urteak, ospatu ezin izan zen festa baterako kartelak erakusketaren koordinatzaileak eta Javier Manzanos, egurra tristurari pareri gabeko festa baten oroigarriak erakusketaren komisarioak. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren egoitzan botila ederra instalazio artistikoa jarrita egongo da gaurtik aintzinera. Horretarako, plastikozko 1300 ur botila erabili ditu Nafarroko gobernuko Pilar Gogorzena eguneko zentroko taldeak. Alicia Otaegiren zuzendaritzapean. Besteak beste, arteak gizartaratzea eta hondakinen prebentzioa eta berrerabiltzea batzen ditu. Aurkezpen ekitaldian Itziar Gomez kontseilariak artelanaren edukia laburbildu du. Helburua da plastikoa murriztearen eta horren erabilera arduratsuaren inguruan herritarrak sentsibilizatzea eta hondakinak behar bezala kudeatzeak duen garrantziaz jabetzea. Plastikozko ur botilen kontsumoa murrizten eta iturriko urarekin ordezkatzen hasita geunden eta emaitza onak lortu genituen koronavirusaren pandemiaren aurretik adierazi du. Baina zoritxarrez osasun krisiak erabilera bakarreko ontziak berriro erabiltzera eta plastikozko ur botilak ugaritzera eraman gaitu. Naiz eta murrizketa ritmo onean hasi izan eta orain horretan lanean jarraitu behar dugu. Departamentuan instalazio jarrita gaineratu du kontseilariak zentroak egindako lanari ere ikusgarritasuna eman nahi diogu. Elkartzeko leku horretan gogor egiten dute lan parte hartzaileen gaitasunak indartzeko, naiz ingurumenaren aurrean egiten duten ekarpena nabarmentzeko hondakinekin artea eginez. Bestalde, Alicia Otaegik sortutako eta dinamizatutako proiektuaren inguruko xehetasunak azaldu ditu. Zentroan garatu dute 2 urtez, asteartetako goizetoko tailerretan, 2 orduko saioetan eta desgaitasuna intelektualeko 45 personak parte hartu dute. Zentroaren erabiltzaileak direnak, familien baldintzari gabeko laguntzarekin. Bestea beste materiala hautatu dute, litxarrerien bilgarriak zatitu eta ebaki dute, botilen barruan sartu dute eta zanpatu eta tapoiaren bidez sokarekin lotu dute. Horrela sormenez ezik gaitasun kognitiboak eta mugimendu trebetasun ezberdinak ere garatu dituzte, aldi berean materialak berrerabiltzea eta kontzientzia ekologikoa sustatuta. Nafarroko gobernuaren Pilar Gogorzena eguneko zentro Iruñako Etxabakoitz auzoaren eta Barainainen artean aurkitzen da eta 20 eta 60 urte arteko 45 persona heldu biltzen dira bertan. Adriana González zuzendariak azpimarratu duenez, gaitasun ezberdinetako personen talde bada eta material, teknika eta hizkuntza ezberdinekin esperimentatzeko naiz eskuzko trebetasuna garatzeko jarrera oso ona agertzen dute. Nafarroko dantza garraikitearen DNA 2021 programak Jerma aurkeztuko du hilabete honetan. Zuk dantz konpaineren egoitza artistikoa zizur nagusian. Gainera proiektuak hauek garatzen jarraitzen dute. Gislaineko Sonidos del Cuerpo, O Luz Ribaforadan eta Los Perros Lead Silueten konpainarena Alsasun eta Uztailaren 9an amaituko dena.
Jermazuk dantzeren dantza eta ikerketa proiektu uztailaren 12an astelena hasiko da Zizur Nagusiko kulturretxean. Aldizka egingo da aste horretan zehar uztailaren 16 arte ostirala, abuztuaren 18tik 27ra, abuztuaren 30tik 31ra eta irailaren 20tik 24ra. Proposamena koreografiaren eta ikus-entzunezko sorkuntzaren kombinazioa da. Gorputz mugimendua ia zinema estenaratze bat eta Federico García Lorcaren Jerma antzerkilena 1934an estrenatua du oinarri. Jatorrizko lanak emakume ezkonduentzako amatasun agindu sozialetik datorren amatasun sena duen emakume baten tragedia jasotzen du, antzua baita. Azkenean Jermak senarra hiltzen du eta horrela aginduz libratzen da. Giroek Jermako ekitaldi bakoitzeko sensazioak hautematera eramango dute publikoan. Bestalde, Alsasuko Iortia kulturguneak bere azken eguna biziko ditu hilabete honetan Lit Silueten taldearen Los Perros egonaldiarekin. Proiektua maiatzean hasi zen eta aste honetan zehar luzatuko da uztailaren 2 arte ostirala eta hurrengo astean uztailaren 5tik 9 Lesakan egoitza duen eta Martxel Rodríguez Nafarrak 2021ko Nafarroko talentu artistikoaren sustapen saria eta Jon López Madrildarrak osatzen duten konpainiak prozesuaren irekiera bat ensegu irekia ospatu zuen joan zen ostegunean hilaren batean, 7 kulturgunean. Bertan Marcos Morau laberonal koreografiarekin batera egonaldian sortutako lana azaldu zuen bikoteak. Laberonalen lengoaia koreografikoa espezifikoa, koreografia jantziak eta atretzari buruzko kontzeptura eta ideietara hurbiltzea, sorkuntzaren konplexutasuna eta egonaldi batean asko ala gutxi aurrera egin daiteken, zein den baztertzen den materiala, zein hasierako ideietik aldentzeko modu eta bar. Gainera, egun berean 5:30 Lit Siluetek eta Marcos Morau tailer koreografiko bat eman zuten herriko gimnasia ritmiko taldearekin. Asmo izan zen gorputz bitarteko gisa erabiltzen duten diziplinen arteko hesia ustea eta pertsonen eta kolektiboen arteko zubi berriak bilatzen saiatzea. Azkenik Ribaforadak Gislainen egoitzarekin jarraitzen du, Juan Dukun auditorioan Sonidos del Cuerpo o Luz proposamenarekin. Proiektua uztailaren 12tik 16ra eta irailaren 22tik 30ra garatuko da. Luzaroko arreta zentratuak zentzumen pertzepzioan eragiten duen eraldaketari buruzko ikerketa da. Gure kontzientziaren ezkutuko ñarbadurak esperientzia lasai eta biziaren bidez antzematen dira eta horrek ingurunearen eta gure gorputzaren edertasunarekin lotzen gaitu. Plazer eta ongizate sakona eraginez. Intentzio fisikoak mugimendu sortuz, beste amplifikazio bat sortzen du. Mugimendua eta sonoritatea lantzen dira aldi berean, bi artista esperimentalen laguntzarekin. Artista horiek soinu espazioa sortzen dute gorputzaren soinuetatik sortutako materialekin tresna desberdinak erabiliz. DNA da programa artistiko bat Bianako Printzia erakundea kultur zuzendaritza nagusiak Baluarte Fundazioarekin batera antolatua eta helburu du dantza garaikidea eta mugimenduaren arteak sustatzea.